Hemen ditugun Iñakik eta Garikoitzek beste batzukin, tartean Tolosako Jesus Mari Garmendiakin batea, Hego Koreara egingo duten bideiaren berri ematea. Horren gurea bai Tolosarrentzat eta baita euskal kulturan horren besteko garrantzia dukan txistua esportatzeko aukera bat, ez? Munduan ezagutarazteko aukera bat. Zergatikan, iruditzen zaigulako alde batetik oso politia, ez? Gurekin kontatu nahi izatea, ze horrek erakusten du Tolosako txistulari bandak dauzkan urte mordo hoien poderioz daukan indarra euskal kulturgintzan eta Euskal Herrian, eta azken finean, arro sentitzeko arrazoi bat ere bada, Tolosako udal txistularien banda, Hego Korean Seuleaino jutea. Eta azken finean Tolosatik behintzat, Tolosako txistulari bandako zuzendari den Iñaki Letamendia, eta Atabalari egurra ematen dion Jesus Mari Garmendia izango genituzke. Kontzertu batean edo ekitaldi musikal batean ez delako geldituko gure egonaldia. Saiatu gera, haratago joaten eta enbaixadore kultural gisa ere gure lana egiten. Eta guzti honen abia puntua izango litzake orain 2 urte kaleratu zen Txistu Sinfonik lana. Bilboko orkestarekin estreinatu eta Bratislavako orkestarekin grabatu zen CD batek bere bilakaera eta ibilia eukidu atzerrian. Helburua hain justu hori zen, txistua mundura, Txistu Sinfonik munduan planteatzea. 2 izango dira orkesta sinfonikoekin, Txuntxeun orkesta sinfonikoa eta Junbuk probintzian daun orkestarekin. Lehenengoan ni bakarrik arituko naiz eta bigarrengoan Tolosako udal txistulariekin arituko gera. Eta gero izango ditugu beste 3 kontzertu, Busan hirian matine batean, kontzertu ziklo batean, Dokdo izeneko irla batean, eramango gaituzte, eta han, zehateatzen den, hango irlan egingo dugun emanaldi hartan, eta azkenik Seulen, bertan, Espainiako enbajadaren jolean. 2 kontzertu sinfonikoetan, abono kontzertua dienez, aurre ikusten da, 2000 pertsona joango direla. Jarriko dugu jolean, kontzertu jolean, Tolosako udalak egoki iruditu zaizion nazioarteko abez bat lehiaketako ikusgarri, oroigarri edo panfleto batzuk, Zestoako ekainberriren informazio ere agertuko da, Txontxongile Museoan ere bai, bere kasuan, eta Beñat Etxeparek utzi digun bideo bat ere, telebista bidez ikusi ahal izango dute euskal kultura, gastronomia, tradizio ohiturak ezagutu ditzaten. Garikoitzek, ni badakit zenbateko lana zenbat ordu sartu dituen proiektu hau aurrera ateratzeko. Ez da erresa, ez da bat erresa, eta merito ikaragarria dauke, merito oso ondia. Eta beste alde batetik eskertzen diot, Tolosako txistulari emandako konfiantzagatik. Badakit oso laguna gehala, baina gutzako oso zoragarria izan da bai.